Ekoiz elkartea 2008an hasi zen lanean, oraingoan ere Gernika Lumoko udalarekin elkarlanean, herriko ikastetxeetan garapen iraunkorra bultzatzeko lanean jarraitzen du. Klima aldaketa, garapen jasangarria eta energia berriztagarriak moduko gaiak lantzen dituzte, eta Gernika Lumoko 6 ikastetxeetan euren divulgazioa burutzen ari dira. Saio didaktikoen bidez eta irudietan ikusten duzuen erakusketa honen bitartez. 12 eta 16 urte bitarteko gaztei daude zuzenduak, guztira 700 gazte bueltan. Ikasleak ingurumenaren aldeko oinarrietan hasi nahi ditu elkarteak eta hausnarketa mahai gainean jarri. Bertoko basoak, baratze ekologikoak, energia berriztagarriak zein beste kontzeptu nagusi ugari landuz. Sun ripened under my feet. These kids are out here. They are my family. Now I'm gonna